Bai. Bueno, gusteko esan ba hori, ez? Ez dela sorpresa bat izen, ze bueno, gu ba ongo urtin hemen gauzen danok eta aurretik ezagutze dugu, no, ba baien gixen beran kapazia izen zuzin eta berak zelan albanein hemen. Orduan, ba hori, ez? Alde batetik ez da sorpresa izen, ze badaki hau zen maila duken eta beste alde batetik posik hori, ez? Badaki guleko gala pertsona bat, ba bueno, bai manan eta bai taldiai kolektiboki asko lagundu lehik eskune eta hori, ez, ia suerti dauen, da, aia gauza kontortzen dauen.